Bai, bueno, beira. Susaren bila goazenean, topatuko ditugu beste espezie batzuk. Komunena da Marasmius oreades, hau da senderua edo senderua. Egiten du forma berdinetan ateratzen da, ez? Belarra berdetzen du, eta sorginkoro bat osatzen du. Normalean, izaten dira izugarri handiak, eta oso eskertua den perretxikoa da. Askorentzako Susa baino bea, Susa pues bastante... hau igual polemikoa da, baina oso gainbaloratua dago. Oso goxua da ere bai, egin behar dena da, eta identifikatzeko behitu. Hartuko du basuzterretik, identifikatzeko horreixa da. Egin behar dena da, buelta bat eman, hankari, eta hanka bere leku berdinera bueltatzen da. Bueno, hau da, sisa bakarra eta maina honetakoa eta ezaugarri hauekin hori egiten duena, bai, hori identifikatzeko, eta gero, bueno, laminak, txapela, pizka dakara da. Pues ya está. Y no hablo, es dut oso, sí, bai.